Kaixo lagunak eta ongi etorri gure landare landea proiektura berriro ere. Gaur, landareen atal nagusi buruz hitz egingo dugu. Sustraiak, zurtoini eta adarrak, hostoak eta azkenik lore eta fruituei buruz. Adi egon eta etorri gurekin. Landareen lehenengo atala sustraia izango da. Sustraiak egongo dira lurrazpian. Guk ikusten ez dugun partea izango da. Begira, lorategitik landaretxo hau hartu dut. Nahiko itxusia da, baina sustraiak ikusteko balioko digu. Adi, hauek dira sustraiak, iletxo hauek. Zein da beraien funtzioa? Landarea elikatzearena. Zer egiten dute? Lurretik, lurrazpitik, ura eta gatz mineralak zurrupatzen dituzte. Gero, hostoetara bidaltzeko. Horrela, landarea elikatu egiten da. Gainera, beste funtzio garrantzitsu bat daukate. Izango da landarea lurrari eustea. Tinko eusten diote lurrari, eta hor geratzen dira mugitu barik. Horregaitik esaten dugu landareak mugi ezinak direla. Begira honi. Hau da zuhaitz bat. Eta izango da bere zurtoina. Kasu honetan, egurtsua da, enborra deitzen diogu. Baina landare guztiek daukate zurtoina. Hemen daude adarrak. Zurtoina eta adarren funtzioa landarea eustearena da. Horregatik dira hain sendoak. Sendoak bai, baina malguak ere. Haizeak gogor jotzen duenean, firin-faran mugitu ahal izateko eta ez hausteko. Barrutik, hodi txikitxo batzu dauzkate. Sustraiek zurrupatzen dituzten ur eta gatz mineralak hostoetara heltzeko. Atal ezinbestekoa da zurtoina landare guztientzako. Esan bezala, gorputza da. Landarea eusten duen atala. Hauek hostoak dira. Hostoak ikusten duzuenez, landarearen atal berdea izaten dira. Badira horiskagoak direnak, baina normalean, atal berdea. Zerraitik berdea? Klorofila daukatelako. Eta nondik sortzen dute klorofila hori? Sustraietatik hartzen dituzten ur eta gatz mineralak, adarretatik hostoetara heltzen dira. Eta hemen, zer egiten dute? Eguzkizpiak hartu, eta prozesu kimiko batez, klorofila sortu. Esan dezakegu direla, landareen eguzki plakak. Normalean gure teilatuetan egoten direnak energia lortzeko, hori da. Eguzkiaren argi energia aprobetxatu eta ura eta gatz mineralak elikagaiak bihurtzen dituzte. Gainera, oxigenoa ere botatzen dute. Zertarako guk arnastu ahal izateko. Orain lore eta fruituen txanda da. Begira, hemen daude loreak. Petalo zuriak ikusten zaizkio. Orain ja gutxi geratzen zaizkio, udaberri erdialdean gaudelako. Loreak, negua pasa ostean, eta zuhaitzek hostoa galtzen dituztenean, lore eta hosto berriak ateratzen zaizkio. Loreen funtzioa, ugalketarena da, fruituarena bezala. Lehenengo fase batean, lore aterako da. Eta lore hori polinizatzen denean, fruitu bihurtuko da. Polinizazio hori nork burutzen du? Erleek burutzen dute gehien bat. Edo, haizeak. Zuhaitz batetik bestera polena dator, loreetan kokatu egiten da, beraien pistilo eta estambreekin, gero ikusiko ditugu zeintzu diren, eta polinizatu egiten direnean, ipurdia potolotzen hasten zaie. Eta hortik ateratzen zaie fruituak. Hemen adibidez, batzuk ikus ditzakegu. Zuhaitz hau madari ondo bat da. Negua datorrenean, uda parkatu datorrenean, fruitu hauek handitzen joango dira, guk ezagutzen ditugun madariak ikusi arte. Laguna, hori ze izan da dena. Espero do, landarei buruz zeo zer gehiago ikasi izana. Hurrengo bideo batzuetan, gauza gehiago ikasiko ditugu. Espero dut disfrutatu izana, gustura egon gara elkarrekin. Agur!